Eta Euskadi selezioaren entrenatzaileek, Iribarrek eta Espositok adierazi dute ahalik eta aldaketa gutxienak egingo dituztela erasoan Euskadiko taldea. Lope Rekartek erdiratu eta Bakerorentzat sekulako aukera, azkenean Uraldek jo eta barrura lehenbiziko minutuan Pedro Uraldek Euskadiko selekzioaren lehen gola lortu du. Hor dituzue jokalariak, aukera ezin hobea, oso gogor atera ira Euskadikoak. Jose Mari Bakerok sekulako aukera izan du, honek oso gogor jaurti, Mims atezainak ezin izan du. Egiristainek baloia behar dagoen bezala kokatu, behar den tokian kokatu, oso azkar atera du Zamorak baloia Bakerorentzat, are hartzean honek erdiratu eta Uralderen bigarren gola. 15. minutuan eta burukada polita bati esker Pedro Uraldek Euskadiko selekzioaren bigarren gola lortu du. Oraingoan baita ere Bakerok zerikusi handia izan du jokaldian. Berak erdiratu, ederki bilatu du. Koetxea berriz ere baloiarekin, Ripodas. Bakero, Ripodas. Julio Salinas entzat baloia, oso aurreraturik zegoen. Tote jantaldeko defentsa, Julio Salinas entzat baloia, honek jaurti eta gola! Hirugarren minutuan, Julio Salinasek Euskadiko selekzioaren hirugarren gola lortu du. Ederki bilbotarra, baloia area barruan arrabatu, jaurti eta sareetara. Beraz, Euskadik hiru, Tottenhamek utz. Bigarren zatiko hirugarren minutuan, Euskadiko taldeak hirugarren gola lortu du. Oso ongi aritu da Julio Salinas bilbotarra. Nagizutu da jokaldi horretan, Julio Salinas entzat baloia. Erasoan Euskadiko taldea, Julio Salinasek jarraitzen du baloiarekin, bestaldera bidali, Zamorarentzat. Luzegi, baina azkenean Zamora kondo arrabatu du baloia, eta ikurri ezagun bai Urizar Azpitartek, penaltia adierazi du jokaldi honetan. Falta argia izan da jokaldian Ferreirari, falta egin dio Urizue Ferreira. Falta egin dio estaktan jokalariak eta Azpitartek ez du zalantzarik izan penaltia adierazteko, eta penaltia jaurtiko duena Jose Mari Bakero. Orain arte berak ez du golik lortu eta orain honetan saiatuko da gola lortzen. Jose Mari Bakero prest, ikur ezagun ordoa goizuetarra, jaurti eta gola! Jose Mari Bakerok Euskadiko selekzioaren laugarren gola lortu du. Benetan partidu ezin hobea, Iribar eta Esposito entrenatzaileek zuzentzen duten taldearena. 18. minutuan, hobeto esan da, Jose Mari Bakerok